Bueno, arratsaldeon, jaun Andreak, eguerdiko 12 dira eta esaten dute orrazten dela arratsaldea Quebecen. Egia esanan goiza da, 6 ordu lehenago delako, bai? Baina badakizue frantsesez, midi orduantxe izan eta après-midi une honetan minutu bat pasata izango genuen. Sarreratxo hau egin dut ikusten dudalako azken pertsona batzuk sartzen ari direla, baina txintxo heldu behar diogu gutun zuria jaialdiaren baitan, bai itzulpenari begirada berezia eskainiko dion ekitaldi honetan itzultzaile berriak proiektua ezagutzeko aukera ezin ederrago honi. Pentsatzen dut guztiek jadanik jakingo duzuela, baduzuela aukera beste hizkuntza batean jarraitu nahi izan ezkero ekitaldia, badagoela horretarako baliabide sorta prestatuta, eta beraz, euskara ulertzen ez duzuen entzat, galdetu, ez baduzuelenago egin, eta hala jarraituko dugu. Ez ditut berehala aurkeztuko hemen ondoan ditudan gonbidatuak, zuzenean historiara jo behar dugulako itzultzaile berriak proiektua zer den azaltzeko. Itzultzaile berriak proiektua, Etxepare Euskal Institutuak eta Donostiako Europako Kultur Hiriburutzak 2016 urterako beren beregi sortutako proiektua da. Proiektu horren helburua euskarari eta euskal literaturari bide berriak sortzea zen, eta da. Bere helburua da itzultzaile berriak sortzea. Itzulpengintza Europako hizkuntza dela esan dezakegu, itzulpengintza da zubilana, zubi bat elkartzen gaituena hangoak eta hemengoak, eta proiektu honek izandako lehenengo edizioa hurbildu nahi dizuegu azkar-azkar. 2015ean jarri zen martxan itzultzaile berriak proiektua. Deialdi bat egin zen orduan, egonaldi bat egin zezaten, atzerriko zenbait itzultzailek. Euskara ikas zezaten eta euskararekiko interesa areagotu. Deialdi hartan, 6 hilabeteko egonaldiak eskaintzen ziren edo hilabete bateko egonaldiak. Eta hainbat itzultzaile aurkeztu ondoren, Euskal Herrian, Zornotzako barnetegian izan ziren hainbat itzultzaile, Lituania, Bulgaria, Eslovenia, Polonia, Estonia, Errusia eta Txekiar Errepublikakoak hain zuzen ere. Proiektu hartan, hainbat egonaldi egin ziren, hainbat mintegi, euskara ezagutzeko eta Euskal Herriko itzultzaileekin euskal itzulpengintza hobeto ezagutzeko hainbat topaketa ere bideratu ziren. Horien emaitza gainera, etzen izan besterik gabeko joan etorri horren esperientzia sorta, baizik eta hainbat itzulpen lan ere ondu ziren bukaeran. Besteak beste, Maria Petrovak bulgarieraz eman zuen Arantxa Urreta Bizkaiaren Kuaderno Gorria eta Zergatik Panpos lanak, liburu bakarrean, eslovenieraz Barbara Pregelik Arantxa Urreta Bizkaiaren Kuaderno Gorria eta Bernardo Atxagaren Sola bildumako hainbat ale eman zituen, eta polonieraz Katarzyna Zonowskak itzuli zuen Bernardo Atxagaren Gizona bere bakardadean. Hortaz, joan etorriko bide luzea, baina emaitza ezin oparoagoa izan zuena. Baina nik baino asko hobeto kontatuko digute parte hartzaileek eurek. Baditugu bideo bi, hain zuzen ere, itzultzaileek, esperientzia horretan parte hartutako itzultzaile bik konta diezaguten edo entzun dezagun beraien esperientzia nolakoa izan zen. Eta beraz, prest baldin bada gaude, entzun dezagun Maria Petrovak Bulgariako itzultzaile berriak kasu honetan izandako esperientziaren berri. Здравейте! Ето, че минаха вече 6 години. Egunon, 6 urte joan dira dagoeneko. Itzultzaile berriak programan parte hartu genuenetik. Donostia San Sebastian Europako Kultur Hiriburutzari, Etxepare Euskal Institutuari eta EIZIE, Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreteen elkarteari esker. Европейска столица на културата, Институт Етчепаре и Съюза на преводачите в страната на баските.
Тогава се 2016 hartan, desio bat gauzatu zen. Unibertsitate garaitik izan dudana. Sofiako Unibertsitatean filologia hispanikoa ikasten ari nintzenetik. Beti ikasi nahi izan ditut, ahal dudan neurrian, Iberiar penintsulako beste hizkuntzak. Gure irakaslezenak, Iban Kanxef katedradunak, pentsatzen zuenaren bide beretik. В продължение на 6 месеца ние много старателно се учихме в интерната в Моравията Сорнаца, заедно с колегите, но не беше само ученето, разбира се, това, с което... 6 hilabetez eta Zornotzako barnetegiko baldintza bikainetan, urte dezente lehenago, lehen aldiz Benito Lertxundiren ahotsari esker liluratu ninduen hizkuntza ikasten ahalegindu nintzen, egitasmoko gainerako itzultzaileekin batera. Gainera, programan harrera egin zigutenei esker, pertsona eta leku ugari ezagutu genituen. Muskerraren bidea izan zen horien artean bereziki hunkitu ninduena. Bulgariatik ezagutzen bainituen Bernardo Atxagaren lanak. Посещения на знакови места в страната на баските. И за мен специално беше много вълнуващо пътуването до това, което наричат пътя на Кущера, Мускера Венбидея, защото вече добре познавах произведенията на писателя Бернардо Ачага. Страната на баските ми направи много силно впечатление. Egonaldi aberasgarria izan zen, maila pertsonalean ere. Euskal Herriak zirrara eragin zidan, paisaia berde-berdeak, urdinez inguratuta, aurrerapen handiak lortu dituzten herritar saiatu eta nekaezinak. Преследването на своите цели. Нещата, които научих, видях, ми се искаше да споделя на първо място с студентите. Така че, когато се върнах, организирахме един кратък курс. Hor ikusi eta ikasitakoa ikaslei helarazi nahi izan nien. Eta itzuleran, euskara eta euskal kulturako oinarrizko ikastaroa antolatu genuen. Sofiako Ohridko San Clemente Unibertsitateko Filologia Hispanikoko katedrari atxikita. Bestalde, 6 urte hauen buruan, irakurle bulgariarrek eskura dituzte euskal idazle nabarmenen novela eta ipuinak, Neronek itzulita. Arantxa Urreta Bizkaia, Katixa Agirre, Iban Zaldua, Ramon Saizar Vitoria eta laster Joseba Sarrionandia. Eta hori, zalantzarik gabe, itzultzaile berriak egitasmoaren bultzadari eta Etxepare Euskal Institutuaren babesari zortzaio. И вече и Рамон Сайсар Витория всеки момент ще излезе. За всичко това мога само да кажа... Hortaz, eskerrik asko, hainbeste gauzagatik. Hainbeste gauzagatik. Kaixo, Barbara Pregel naiz, itzultzailea, literaturako irakaslea, interpretea eta editorea. Itzultzaile berriak proiektuan parte hartu dut. Zergatik. Euskal Herria beti interesgarria iruditzen zait. Hainbat hango erakunderekin lan egiten dut. Batez ere, euskal literatura interesatzen zait. Proiektuan aurretik, euskal idazle batzuk itzuli nituen. Juan Cruz Igerabide, Maria Sonlanda, Patxi Zubizarreta. Jakin min handia nuen literatura horren hizkuntza barrutik nolakoa den jakiteko. Euskaraz, jezik
eta zertzi, eta amorie nola esaten den. Niretzat proiektu hau haustura puntu bat izan da. Hizkuntza eta bihotza eta itsasoa hitzak euskaraz ikasi nituen. Euskal Herrian egoitzaren ondoren, Arrantxaur eta Bizkaia, Bernarda Atxaga itzuli nituen, Maria Zunlanderen eta Juan Cruz Igrabideren beste lan batzuk ere bai. Oraindik, gaztelaniaren laguntzarekin itzultzen dut euskal literatura. Baina nire helburua da euskaratik zuzen lan egitea. Badakit bide luzea dudala aurretik, baina ilusio handia ematen dit. Lehenbizikoa Maria Petrova zen, eta orain entzun duguna Barbara Pregeli, esloveniarra, eta ikusten duzuenez, bideoan beran ederki ikusten da zein izan den itzultzaile berrien lehenbiziko edizioaren emaitza. 2016an gertatu zen hori, baina 2017tik aurrera, itzultzaileen arteko zubilanean ezinbesteko pieza izango zen Eizie elkarteari esker, 2017an Eiziek, Etxepare Euskal Institutuaren babesarekin, hainbat topaketa antolatuko ditu, 17an Eslovenian, 18an Bulgarian, 19an Polonian, eta nolabait segida emango dio itzultzaile berrien lanketaren bideari. Eta hala helduko gara 2020ra. 2020ko otsailean, zehazki itzultzaile berrien bigarren edizio baterako deialdia egingo baita. Eta kasu honetan, herrialde jakin berezi batekin egingo da elkarlan hori, Quebekekin kasu honetan, are urrunago, itsasoz bestalde eta beti ere Etxepare bide lagun izanik. Horretarako, deialdi horretan itzultzaile bi aukeratuko dira. Eta deialdi horren ondorioz, bi izango dira hain zuzen ere, eta gaur hemen gurekin izango ditugu. Hoiek itzuli beharko dituzte 30.000 karaktere inguruko bilagin, eta horretarako 3 idazleen testuak aukeratuko dira zehazki. 3 horietatik 2 izango ditugu, eta jadanik hemen aurkeztu beharko ditut, aurrez aurre dituzuelako. Idazleetatik hasiko nahi zain zuzen ere. Idazleen kasuan, itzulgai izango dira itzultzaile berrien bigarren edizioan, Garazi Arrularen Abian eta Ederra eta Piztia, Uxue Alberdiren Oreina eta Ezertan lagundi ezazuket, eta Arkaitzkanoren Arrokarik Altuena eta Safaria testuak. Gaur Arkaitz ez da gurekin izango, baina baditugu hemen Garazi eta Uxue. Eguerdion, arratsaldeon edo nahi duzuena. Ezinbestean nik uste dut ez dutela aurkezpen handirik behar, baina Txintxo eta Jator pasatu didaten informazio guztia zuei emate aldera, Uxue Alberdi Elgoibarren jaio zen 1984an idazlea eta bertsolaria da, 2 ipuinlibururen, 2 novelaren saiakera baten eta kronika literario baten egilea da. 2 aldiz jaso du Euskadi Literatura Saria, saiakeraren alorrean kontrako estarritik lanagatik, eta haur eta gazte literatura alorrean besarkada album ilustratuagatik. Bere narratibako lanak Konsoni argitaletxeak eman ditu argitara gaztelaniaz, Jenny Joplin eta La Trastienda, eta Reykjavik Edizionesek argitaratu zuen Reverso, Testimonios de Mujeres Bertsolariz saiakera. Alfonsina Estorniren poemen antologia itzuli zuen munduko poesia kaierak bildumarako, bai ederki itzuli ere, haur literaturan hainbat lan ditu argitaratuak. Eta bere ondoan dago Garazi Arrula Ruiz Tafaiarra, 1987 urtean jaioa, itzulpengintza eta interpretazioan lizentzia eta hizkuntzalaritzan masterra egin zituen, biak Euskal Herriko Unibertsitatean. Doktore tesia aurkeztu zuen 2018an, autoitzulpenaren teoria eta praktika Euskal Herrian izenarekin. Hainbat kultur egitasmotan aritua da, eta kolaborazioak egin ditu ala prentsa idatzian nola irratian. Literaturan 2 liburu idatzi ditu eta 10 gora euskaratu. Orain editore dabil Txalaparta argitaletxean.
Arkaitz ezagutzen duzue, eta gaur nola bere testu bat baino ez dugun aipatuko horren azalpenik ez dut egingo. Bai ordea, aurkeztu beharko ditut itzultzaileak. Bata hemen dugu, Janik Bedard, kaixo Janik. Kaixo. Janik Bedard, 1980ean jaioa da Quebecen, Quebec hirian. Itzulpengintza ikasi zuen Laval Unibertsitatean. Aurretik eta ondoren, hainbat herrialdetan bizi izan zen, esate baterako Nunaviken, Yukonen eta azkenean Hego Euskal Herrian. Beste ikasketa batzuk ere egin ditu Kolumbia Britainiarrean, Alemanian edo EU Easten. Itzulpengintzako lizentzia amaitu ondoren, 10 urte aritu zen ingelesetik frantseserako itzultzaile gisa, eta 2015ean hasi zen gaztelaniatik itzultzen. 2012an Bidarte Hizkuntza Akademia sortu zuen Donostian, ingelesa, frantsesa eta alemana irakasten zituen, eta 2018tik aldi bereko interpretea da. Beraz, hizkuntzekin ezagutza handia daukana, eta kasualidadez, Quebeceko aspaldiko laguna. Eta falta zaigu, pantailan ikusten dugun hori, bonjour Michel, egunon. Egunon. Michel Usego, ikasketaz hizkuntzalaria eta frantseseko irakaslea da 2000 urtetik, Montrealetik ari zaigu. Quebeceko frantsesa irakasten die, Montrealeko etorkin helduei. Euskararen originaltasunak erakarrita, hori bai, 1988an hasi zen hizkuntza hori ikasten. Gerora, Urepeleko, Lazkaoko eta Lesakako barnetegietan egon zen, eta 10 hilabete pasatu zituen iparraldean eta hegoaldean, euskal kulturaren aberastasuna deskubrituz. Musika, bertsolaritza, zinema, baita literatura ere, kutsidazu bidea Isabel eta Obabakoakeko historia bati esker. Inoiz ez dakigu zein den euskal kulturara iristeko bidea, eta ona hemen Michelena. 2002tik 2006ra, Montrealeko euskara ikastaro baten antolakuntzan hartu zuen parte, eta ikastaroak eman zituen bertan. 2 euskal asteren antolakuntzan ere ibili zen, kultur ekitaldiak prestatzen, Euskal Herriaren ezaugarriak ezagutarazteko. Hauek dira gaur izango ditugun partaideak, eta jadanik asko hitz egin dut nik, mapa marraztu dizuet, baina benetan entzungai eta entzuteko gozagarri, 2 idazle eta 2 itzultzaile eder ditugu. Idazleen aldetik hasiko naiz, hain zuzen ere, itzultzaileek deialdi bati erantzun zioten, prest izan ziren parte hartzeko. Zuei nola iristen zaizue itzultzaile berriak proiektuan parte hartzeko proposamena, eta kasu honetan nola aurre ikusten duzue itzultzaileekin izandako elkarlan hori, hau da, dei hori jasotzen duzue, itzultzaile berriak proiektuan parte hartzeko prest, ze iruditzen zaizue eta nola ikusten duzue horrelako elkarlan edo esperientzia bat. Bueno, kaixo denoi. Nei proposatu ziatenean lagunak ditute eiziekoak, eta Aranek esantzunean oso eskertuta sentitu nintzen, batez ere parte hartu nulako zuk aipatutako 2015ko hartan, parte hartu nun kronista bezala. Izan nintzenan, zakite ordukoak irauntzutun 3 egun, uste dut, izan ziren oso 3 egun oso intentxo, 7 ziren itzultzaileak, baina 4 egon ziren hor buru belarri, esanen nuke, ongi gogoan badut, tartean Barbara eta Marilla, eta izan zen oso ederran nintzen bakarriko harrak hartzeko, eta dena jasotzeko, eta kronika horiek sarean daude gaur egun, eizieren webgunean, eta izan zen oso ederra, eta beraz, oroitzapen horrekin, esan nuen nola ez dut, baietz esanenik, alako hori eta poza sentitu nuen kasu honetan beste posizio baten, ez nun deus jaso behar, idatziz bintzat, baina itzultzaiekin lan egitea beti da berazgarriaz, esanen dut nik, ni itzulpenetik nator, eta oso mundu apasionantea da, eta oso ederra, behintzat itzulpen literarioa eta hortik bizi ez bazara, zeren gaur egun oso jende gutxi bizi da itzulpen literarioa, inorrez esatearren, eta beraz, holan normalean izaten da gustoz egiten dugun zerbait, eta
haragia, denbora eta odola eta izerdia jartzen dugu, ez? Eta beraz, itzultzaileekin batera lan egitea eta norberak idatzitako zerbait olan xexea aztertzea, behintzat ideia oso erakargarria egiten zitzaidan. Gero nola izan zen, gero jarraituko dugu. Zu ere prest testuen tripak zabaltzeko eta itzultzaileen galdera guztiei erantzuteko erabateko predisposizio eta gogoz? Bai, nik uste dolako eskaintza bati ezin zaiola ezetzik esan, ez? Oso ederra da, literatura gustatzen bazaizu, hizkuntzaren tripa gustatzen baldin bazaizkizu, ez dagoela ezezkorako motiborik, ez? Nik bai sentitu nuen berriz irakurri behar nituela nire lanak, 10 urte atzera idatzitako 2 ipuin ziren, eta ez nituen oso ondo gogoratzen. Orduan, nire etxeko lana lehenengo zen nire testuarekin berriro ere familiarizatzea, eta gero nire errena zen, garazik ez bezala ez dakidala frantsesez. Eta orduan ikusten nuen, nik egin nezakeena zela, beraien galderei erantzun eta euskaratik, edo euskararen ateak zabaldu alnuen neurrian, ez? Baina, jakina oso gustora. Egia da, pieza garrantzitsu bat falta zaigula aurkezteko, mentore lana egin duen Aiora Jaka hain zuzen ere. Eiziek itzultzaile berriai laguntzeko eta akullu eta nolabait pertsona bat izan dezaten ondoan, Aiora Jaka izendatu zuen proiektu honetan mentore, eta nik esango nuke ezinbesteko pieza da hain zuzen ere idazleen eta itzultzaileen arteko zubilan horretan, zalantzetan, testuen aukeraketan, laginetan, zer esan handia izan duen pertsona delako, baina egia da protagonistak hemen ditugula berdin-berdin, eta Janik, zuretzako lehenbiziko galdera nola erabakitzen du itzultzaile batek, itzultzaile berriak proiektura aurkeztu nahi duela, deialdia ikusi, eta ze gogo, ze espero zenuen behintzat aurkeztea pentsatu zenuenean. Nik aukera polita ikusten nun hor nire euskara maila lantzeko, gehiago ikasteko, zeren euskal literatur gutxi irakurri dut, ikasten ari nintzenean umeentzako liburuak irakurtzen ditu, baina gero heldu literatur gutxi irakurri nun, proiektu hortan aukera nukan hori deskubritzeko, eta gainera harremana zuzena izatea idazleekin, asko ikasin, menekien asko ikasiko nula testuari buruz eta hizkuntzari buruz ere bai. Egia da, bi aukera daude, batzuetan idazle hilda dagoenean hori abantaila bada, ez dago galdetzerik, eta norberak hartu behar ditu erabakiak. Galdetzeak batzuetan ekartzen duena da, borondate hori izan beharra dagoela, erantzuteko, entzuteko, ikertzeko, ez da itzulpen soil bat. Michel, zure kasuan nola erabaki zenuen itzultzaile berriak proiektuan parte hartzea, euskararekin harreman handia bai, argi dago zure biografia eta irakurrita eta zu ezagututa, baina itzulpenaren erronkari heltzeko ze aurreikuspen izan zenuen edo nola erabaki zenuen parte hartzea? Nik hizkuntzara ditzan ikasi dut, beraz ez dut enuen txekulan itzulpenik egin benetan nire bizian. Euskal Herrikiko harremanak izan ditut duela urte asko, baina nire eguneroko bizian hemen ez dakat aukerarik euskara hitz egiteko, bai musika entzuten dut eta lagun batzuk ditut Euskal Herrian, baina ez dugu egunero hitz egiten, beraz pentsatu dut hori izango litzatekeela sorte bat, aukera on bat berriz hizkuntzan sartzeko eta gauza berriak ikasteko eta pentsatu dut zergatik ez. Beraz, liburu batzuk irakurri nituen nire bizian, aipatu duzun bezala, baina testu batean sartzea horrela zen desafio bat, nola esaten da? Erronka bat. Erronka bat, bai. Erronka handi bat niretzat eta interesan haukan. Sar gaitezen pixka bat gehiago lan horretan. Eskatuko dizuet, Garazi eta Uxue labur bada ere, 3-4 pista emateko zuen testuen inguruan. Hain zuzen ere, berehala publikoari laguntzeko kokatzen,
gutxi gora bera ze gai edo ze kontu duten, gero itzultzailei galdetzeko hori jasotzerakoan ea ze distantzia, ze zailtasun, ze kontu ikusi zituzten orduan. Garazi, zurekin hasiko naiz, abian eta ederra eta piztiari buruz, badakit egiten ari naizela krudela dela, baina hain zuzen ere teaser labur bi hiru kontu kokatzeko. Abian da trenbidaia bat kontatzen da, pertsona bat sartzen da trenean eta kontatzen du bidaia hori eta orduan jouten da asko bai da trenetik ikusten eta zentzumenen bitartez jasotzen duen hori eta aldi berean gogoetak eta zertara doan helmuga hortara eta hori batetik, abian hori da eta badauka ere trasfondo politiko bat. Eta gero bestea, ederra eta piztia, bada pertsonaia gazteago bat dauka protagonista, eta, ari testu ingurua da herri harresi bat, baina ez da herri harresirik aipatzen, eta batez ere kontatzen da harreman bat, duela 10 urte izandako pertsona batekin, eta orain berriz izanen du harremana pertsona horrekin. Baina, orduan, izugarri oso eskertzen labur. dizuet, benetan egindako esfortzu hori, Uxue, zuri gauza, bera eskatu behar dizut. Azalpen horietan jadanik agertu dira, itzulpen lan honetarako interesgarri izan daitezken herri harresi, trasfondo politiko, zenbait kontu. Zure kasuan, Uxue, oraina eta ezertan lagun diezazuket, zertzela da batzuk ematea? Ezertan lagun diezazuket, emakume baten historioa da, abokatua da, eta bere abokatu bufetera doa ustez, goizero bezala, baina bere maira hurbiltzen denean, han beste norbait dago, bera baino gazteagoa, eta ez du inork ezagutzen. Eta ezertan lagun diezazuket da hain zuzen, bere lankideak, ustez, egiten dion galdera, ez ezagunari sortzaion distantzia edo respetu horretatik. Eta oraina da, Tolosatik Donostira neskame doan, neska baten historia, iniziazio bidai txiki moduko bat izan daiteke berarentzat, emakume aberats baten etxera doa, zeinaren senar hila pintorea baitzen, eta etxea kuadroz beteta dauka, eta tartean badago bat Jesu Kristo gurutziltzatu batena, eta haren aurpegian ikusten du oinazearen eta plazeraren arteko keinu bat, eta, oinazearen eta plazeraren arteko keinu hori bizitza eta heriotzarena, zartzaroa, hiltzea eta gaztea esnatzearen arteko koska horietan mugitzen da, ipuina. Zoragarri, gauza bera, zuri entzun da berehala pasatzen zait, izenburua irakurri nuenetik, oraina, akordatu nintzen nik ebeken bizi izan nintzenean, kasualidadea da, baina oginal animalia dagoan, harako orain haundia dena, eta Petit Gobegen begiratzen baldin baduzue, hitzaren jatorria oraina hitza da. Euskaratik hartua, euskarak arainoko bidea eginda, eta hala geratua. Eta bestean aipatu duzunean, lehenago nola hitz egin izan dugun, ze deigarria den azalpena eman duzunean abokatua aipatu diguzu, eta publikoak abokatua irudikatuko zuen. Euskaraz, irudikapen horretan zabal geratu zaigu, frantsesera jauzi egiterakoan ez dakit zer gertatuko zen, adibidez, laburpen hori eginda. Janik, oso labur, arkaitzenetan ez gara sartuko, entzun dugu zen motatako testuak ziren eta zein izan dira topatutako zailtasun nabarmenenak edo zer azpimarratuko zenuke Quebeceko itzultzaile baten ikuspegitik frantsesera itzultzeko halako testuak. Adibidez, arkaitzen testuan, Zafaria, historia pasatzen da Kenian, Etosa parkean. Eta han, hizkuntza batzuk mintzatzen dira, baina ez hizkuntzan nagusia edo behikularra izango da inglesa. Orduan, lehenengo hitzak dira inglesez, the real thing, hasten da. Hau da, programa turistikoa. Euskal Herritik zatoz, apuntatzen zena, Zafri bat egitera, da the real thing. Eta horrelako beste gauza batzuk daude. Nik ezin dut nire Quebeceko frantseseko testuan idatzi.
bueno, jende asko esaten du, idatzi inglesez eta jazta, baina ez nago pozik nire buruarekin hori egiten badet. Orduan, gauzak moldatu ditut, Afrikako herrialde frantsesuz batean balira bezala. Orduan, baina hori zaila zen, nahiko zaila zen, eta gero izrokoak zeuden, eta dena inglesera pasagabe, frantsesera behar nituen, baina hori ez den oso erresa, baina usteet lortu detela. Beste zaitasun bat, nire euskara maila ez da hain ona, nire euskara kaleko euskara da, eguneroko tasuna hitz egiteko. Orduan, testu literarioetan, zaldi batzuk luzeak dira, korrepilatsuak dira, eta honekin moldatu behar nintzen. Eta aiorari esker, akats grabeak kendu ditugu nire itzulpenetatik. Askotan, justu kontrakoa urartzen duen. Kontrasens egiten dituen bai. Michel, zure kasuan, lehenengo buelta honetan galderan, zein dira nabarmenduko zenituzken zailtasun edo oztopo nagusiak testu hauen frantseseratzeari heltzerakoan? Nire erronkarik handiena izan dut hasieratik, eta izan zen erregistroentzat. Erregistroak, bai? Bai, erregistroak, bai, edo erregistroak. Hizkuntza guztietan badaude erregistroak, bai, inglesez, euskaraz, espainolez, frantsesez, baina frantsesez erregistro asko daude. Esango nuke hierarkia linguistikoa handia da frantsesez eta euskaraz ez hainbeste, bai, badaude gauza batzuk, adibidez, xika eta zuka eta lako zerbait, baina euskarazko esaldi bat hartzen nuenean, irakurtzen nuen eta ulertzen nuen, arazorik gabe, bale. Baina gero, frantsesera itzuli nahi nuenean, enekien ea oso formala edo eguneroko hizkuntzan edo hizkuntza literarioan, literariora itzuli behar nuenez. Eta hori izan zen erronka handi bat. Adibidez, testu batean bazen pixa egin, aditza, bai? Eta frantsesera itzuli nahi baldin badut, badaude oso hitz zientifiko bat, badago hitz oso eguneroko hitz bat, baina ez dago hitz normal bat. Hori esateko. Eta konturatu naiz, banikien frantsesa oso hizkuntza stratifikatuta zegoela, baina ez hainbeste eta konparaketa izan zen oso interesgarria niretzat bi hizkuntzen artean, eta egia esan pixkat jeloskor geratu naiz. Adibidez, frantsesez, zer nahi duzu esaldia, bai? Esan dezaket, que veux-tu, qu'est-ce que tu veux quoi, baina zain aukeratu behar dut, euskaratik itzultzen baldin badut, eta hori izan zen erronka bat. Beste bat, hizkuntzalari batek klasean behin esan digu hizkuntza guziek esan ahal dutela edozen gauza, bai? Berezia dena hizkuntza batean ez da esan ahal duena, berezia dena da zer esan behar duzuna hizkuntza batean. Adibidez, frantsesez hitz egiten baldin badut, eta norbaiti buruz hitz egiten baldin badut, esan behar dut berra, esaten dudenean, esan behar dut il edo el. Maskulin eta femine artean aukeratu behar dut. Eta euskaraz ez duzu aukera hori egin behar. Beraz, testua irakurtzen duzunean, bai, esaldia ez ulertzen dut eta arazorik gabe, baina gero frantseserat joaten banaiz, zein aukeratu behar dut. Mutil bat dago edo neska bat dago. Euskaraz ez zen garrantzitsuena esaldi honetan eta horregatik pertsonak ez du esan
baina frantsesez, ez daukat aukerarik. Beraz, anako gauzat oso interesgarriak zeuden, eta sumatzen ez nituen erronkak. Eta, uste dut... Oso gogo eta interesgarria ateratzen ari zara hain zuzen ere, eta uste dut idazlei galdetzeko kontua dela. Pentsa daitekelako itzultzaileak hor definitu behar izan duelako idazleak definitu gabe zeukana. Bai, hau da, abokatua zen, eta abokatua, hor dago, denok dakigu zer den abokatua. Baina frantsesera joan behar izan dugu, eta zehaztu behar izan diogu generoa. Genero marka markatu behar izan zaio, eta agian, ñabardura txiki horrek pisu handia dauka. Historia, nola sentitu duzue hori, edo nola ikusten duzue hizkuntzaren fokoaren kontu hori? Bueno, hau bada, itzulpenetan beti gertatzen den zerbait, ez? Euskaratik frantsesera kasu honetan, edo gaztelaniara, edo inglesera, edo ez itzultzen denean, eta itzultzaileekin beti paktatu beharreko zerbait. Eta niretzat idazle bezala oso interesgarria da, begi aurrean jartzen didatelaka akaso nik ez dudala pertsonaia horren generoaz inoiz pentsatu. Kasu honetan abokatua Albeniz Anderea da, beraz badakigu emakumea dela, baina beste kasu batzuetan, bigarren, hirugarren, laugarren mailako pertsonaia bat agertzen denean, eta polizia bat bada, edo erizain bat sartu baldin bada eszenan, nik konturatzen naiz pentsatu dudalagian bere gestoan, edo bere funtzio literarioan, baina ez dudala pentsatu bere generoan, eta erabakitzen da hori itzulpen prozesuan. Pertsonaia hori, nola, ze genero erabili. Eta azkeneko itzulpenetako batean, hor Zirriborroak eta Gero izeneko proiektu batean parte hartu dut, eta horretan fabula batzuk idatzi behar genituen etorkizun hurbilean, hemendik 50 urtera kokatuta, eta kasu horretan itzultzaileak Arrate Hidalgok proposatu zidan 3 generoak erabiltzea, eta badaude las eta los, eta batzutan da les niñes edo pensar juntes, eta beste batzuetan da el médico, eta beste batzuetan la panadera, ez? Baina, bai paktatu behar izaten da, eta kuriosidade moduan hanka sartzen da askotan, eta la trastienda oraintxe atera berri da, eta atera da hanka sartze neri pena ematen didan batekin, eta da Denda Ostekoak liburua aipu batekin hasten da, Inigo Astizen poema baten aipu batekin, eta itzuli dugu honela. De golpe me doy cuenta de que no sé nada de tus mejores días, que tus días más plenos son... Bapatean jakin dut, egunik beteenak zurekin direla, eta pentsatzen dut nola izango den zuekin egotea. Vosotras, zen, eta nik. Gainera, liburuarekin, Niretzat niretzat vosotras zen, hau da, nik euskera sartu nuen aipu hori, nire narratzaileak eta beraien mundua emakumezkoena zen, eta euskeraz niretzat, nire buruan, vosotras esaten zuen, ez? Baina ez ginen, edo ez nintzen ohartu, aipu hori gainera oso bukaeran itzuli zen, eta vosotros bezala gelditu dela, ez? Orduan, bigarren edizio hori balego, zuzendu behar, genero. Dira, beti abandonatzen azkenak, akatsak, ez? Barku abandonatzen azkenaria. Eta onartzen dira zehaztapen horiek, Garazi, hau da, kasu honetan, agian 3., 4. mailako pertsonaia hori, erizain hori, eta zehaztu beharra, edo ez zehaztea, izan daiteke agian erabakia, eta nola lortzen den hori, edo argi dago behintzat horrek eragingo duzuen etorkizuneko idazkuntzan? Bueno, nire kasuan ez dut uste, baina ez eta beti buruan geratzen zaizkizun gauza horiek ez, baina, kontzienteki ez dut, nire kasuan ez dut uste, ez delako produkzio izugarrian ere. Beraz, eta lehenago ere, neukalako nik uste itzultzaile begirada bat. Lehenago itzuli ditudalako testuak publikatzeko, idatzi baino publikatzeko. Eta dena den generoari nahi nion heldu, zeren egia da batzutan nahita egiten diren autuak direla, ez dut generoa gerian utziko, edo baina beste batzutan, behar bada ez da inkontzienteki indako zerbait, eta adibidez abian ipuinean, laugarren horri aldera arte edo, bada pertsona bat, 3. pertsonan
narratuta dago, sartzen da trenean, egiten du hau, ikusten du hau, sentitzen du bestea, badoa pentsatzen, ez? Eta laugarren horri aldean, ohartzen zera, ikana egiten delako, gizonezkoa dela. Baina nire buruan idatzi nunen oso argi zagon gizonezkoa zela, eta irakurle taldeetan hasi nintzenean esan zidaten, pentsatzen nuen emakumea zala, ez? Eta nahi egin duzu. Identifikatzen delako, ez? Bai, edo beste ipuinetan emakumeak direlako protagonistak ere, bai. Eta nahi egin duzu hori, ez. Hori nire buruan oso argi zegoen, ez? Gizona zala, baina egia da, oharkabean, laugarren horri aldera arte ez da hori agertzen, eta gero irakurleak egiten du berea, ez da, eta orduan hori ere atera zen itzulpenean, eta orduan, ez da, nik nahitea ez egin hori, gero itzulpenean zehaztu behar izan genuen, esan, ez? Ze pena, ez? Ez zintzaio horri eutxi, eta horri ibili ginen pixkate saiatzen adea nola beste nola baite manda edo, baina batzutan ingelesez igual lortzen altzena, frantsesez ezin. Bai, eta hala ere, egia da itzultzaileak botere handia duela une horretan. Bai, gero helburua ematen du desagertzea dela, baina begira ze botere handia izan zuen Janikek safari bat aldatu zuela kolonia batetik bestera. Besteak beste, trasfondo politikoa aipatu da lehen ere, eta halakoetan ze erabaki hartu duzue Janik? Hau da, gizarteko kontzeptu sozial zehatzak, gertakari zehatzak egon direnean, izan izen propioak, baina referentzia kultural argiak direnean, zailtasun bat da, argi dago, baliokiderik ez daukate behin-behinean, nola egin duzue kasu horietan? Batzutan, erabili behar nuen hitza zen hori beste mailako bat, batzutan testuen pasajeetan, batzutan, hizkuntza maila jaisten zen pixkat eta zerbait kolokiala erabili behar zen, eta beti jokatzen dut Quebeceko hizkerara. Erabiltzakete hori espresio edo esamolde bat frantzian gehiago erabiltzen dena, baina nago dut Quebecekoa erabiltzea frantsesa erena baino. Orduan hori beti eramaten dut testua nire nahietara eta nire lekura. Eta bai, hori tendet, nire hori esan duzuna itzultzailearen boterea badago, eta nik abusatzen dut nire boterea askotan. Gogoratzen dut, Quebecera heldu nintzenean duela 20 urte, Quebectar batek esan zidala, frantsesek frantsesa hitz egiten zutela comme un trou de cul de poule. Zehazki, olioaren ipurzuloa bezala jarri behar zutela haua, eta ara heldu eta hango frantsesak tabarnak eta lako hitz handiak entzun eta deigarria zen. Michel, zure kasuan, zuk zeuk gogo eta hori egin duzu, frantsesa ez dago urrun Euskal Herritik, frantsesa Euskal Herrian dago, iparraldeko hizkuntza da, testu hauek ez dute hain urrun frantsesa, baina Quebeceko frantsesa ze puntutaraino da desberdin, ze erabaki hartu behar dira, edo hartu dituzue zuek Quebeceko frantsesari dagokionez? Esango nuke eguneroko bizian, pertsonen artean, hitz egiten dugunean, egoera ez formal batean, frantsesa desberdin samara da Quebecen. Gero eta formalago bihurtzen denean, gero eta berdina da, bai? Baina ez da sekulan gauza berdina. Egunkaria irakurtzen dudanean, noizean behin, oso frantsesa formalki, frantsesa formal idatzita dago, baina momentu batean, berretzen dut, hori etzen Quebecen idatzita, eta biharatzen dut, eta Agence France Presse-etik etortzen da, bai? Beraz, frantsesa formalean ere bai, bada hori desberdintasunak, bai? Esan dezakegu agian, Quebeceko frantsesa izango da, ez dakit ea konparaketa hona den, baina agian euskalki bezala, baina ez dakit. Badago eguneroko Quebeceko frantsesa eta badago
Quebeceko frantsesa formala. Beraz, nire ustez, hizkuntza bat da, oso hurbil frantziako frantsesetik, baina bere regl, nola esaten da regl? Arauak. Bere arauekin eta bere pentsamoldeekin, eta bon. Beraz, testu honetan, Quebeceko itzultzaileak aukeratu dituzuelako, pentsatu dut, interesgarria izango litzatekeela, aukera hori agertzen agertuko balitz testuetan. Beraz, noizean behin, erabiltzen dut, Frantzian erabiliko ez duten struktura bat edo egitura bat. Noizean behin erabiltzen dut ere, uste dut, Janikek esan du bezala, gauza bat agertzen dena euskaraz, baina frantsesez ez dena, adibidez ika erabiltzen dutenean, testu batean, baina erabiliko dut oso eguneroko struktura bat, proximite, hurbiltasuna, hurbiltasuna erakusteko beste modu batean, ika ez dugulako, beraz, hori izan zen niretzat gauza interesgarri bat, eta zaila ere bai. Frantsesa irakasten diet immigranteei esan duzun bezala, eta gustatuko litzaidake esatea, irakurri frantsesez eta horrela ikasiko duzue hitz egiten pixka bat gehiago, baina ezin dut. Idazten dugunean, frantsesez oso desberdina delako, eta ez dauka hitz egiten dugun hizkuntzaren antzarik, eta hori gustatuko litzateke aldatzea, eta saiatu naiz pixka bat testa honetan ezartzen, dakit, normalean idazten ez ditugun gauzak. Adibidez, bla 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 arte, frantsesa idatzitaz, esaten dugu jusqu'à ce que, adibidez. Eta hitz egiten dugunean, esaten dugu jusqu'à temps que. Beraz, testu honetan idatzi dut jusqu'à temps que, eta horrela, irakurtzen dugunean, normalean, badakigu hemendik datorela itzulpena. Ez kultura referentziei helduz, lehen nola aipatu dituzun kultura referentziak. Oso interesantea zen, norberak ez duenean, ez lehen bezala, ematen du dena pentsatuta dagoela, baina askotan ez gara hartzen ere idazten dugunean, eta lexikoa baino gehiago, Nafarroa oinez bat agertzen bada, bilatuko dute edo galdetuko dute zer den Nafarroa oinez, baina askotan esaten ez direnak edo elementu pragmatikoak izan dira oso kuriosoak eta alde horretatik harremana izatea oso polita izan da, eta zen horbera ezago hartzen, adibidez, ederra eta piztia ipuinean nola, polizia, esaten du protagonizak, nabaitzen duen polizia segika dula, eta hola orduan joaten denean nik zerrakit taberna batean, fijatzen dela belarriatzeetan. Ez da esaten gehiago. Baina, belarriatzeetan eta pentsatak ez du, pinganilloa edo bilatzen dutela, baina ez da esaten, ez? Eta orduan itzultzean belarriatzeetan fijatzen dela, ez? Eta orduan, ezakit, belarriatzeetan fijatzarekin esaten dara izara beste atzeko guztia, ez duzuna zertan esplizitatu, baina gero, noski, galdetuko dizute edo esaten duzu, multzo badagola, maiekin, art zapatekin eta zapia buruan. Irudikatzen alduzu ez dut klase esanen, baina espektro sozial li egiten zaion erreferentzia. Eta horri bile ginen bilatzen irudiak art
zapatenak, zeintzuk ziren hartzapatak, zer esan nahizun edo zapia buruan eramateko modua nik zer esan nahi nun, edo ze modu zan, eta baina nola, baina zapia atzera, aurrera, zapia musulmanen edo erlijio musulmanen, eta ze zapi mota, eta, bueno, eta horrek ere berekin dakarren edo hizkera jakin bat, karga simboliko eta pragmatika guzti hori, ez. Ikusten duzuenez, gogo eta luzatu liteke, arrats, gau eta goizalderaino, baina uste dut komeni zaigula bukatzen hastea eta horretarako hori bai interesgarria litzateke testuen lagin bana irakurtzea eta zuek aukera ikustea proiektu honetan parte hartu duten aditu eta aritu handi hauek egindako lan ederra. Hori bai, horretarako aurkeztu behar dizkizuet Azkuna zentroak gonbidatu dituen eta etxean hartu dituen 3 artista handi. Izan ere, Quebekekin egindako Etxepareren bitartez sustatutako elkarlanaren emaitzari esker ere, la Maison de la Littérature de Québec, Angoulêmeko la Cité Internationale de la Bande Dessinée de l'Image eta Azkuna zentroak 3 elkarlanean egonaldi deialdi bat egin zuten 3 marrazkilari edo ilustratzaile aukeratzeko eta egonaldiak egiten ari dira, Angoulêman izan dira jadanik, eta hementxe dauzkagu hain zuzen ere, eta gaur aukera izango dugu beraien lan ederraz gozatzeko hain zuzen ere, Higinia Garai, Jimmy Bollier eta Marine de Mazerri dira, eta txalo bat eskatuko dizuet beraientzat, gero zuentzako ere, baina lanean jarriko ditugulako. Orduan, segidan aukeratu ditugu testu batzuk eta egingo duguna izango da jatorrizkoa irakurriko dizuegu eta ondoren itzulpena. Zehazki, ederra eta piztia, arrokarik altuena, ezertan lagun diezazuket eta oreina testuetako pasarteak izango dira. Eta hasiko gara, ederra eta piztiaren pasartearekin eta garazi entzungo dugu lehenbizi jatorrizkoan eta ondoren itzulpena. Tira, badago zerbait lotu gabe, zuk igual jakingo duzu. Azken gaua pasatzeko leku bat behartzen. Bazegoela bat, eta hala ere hobezela 2 etxetan banatu. Batean harrapatuz gero, guztia pikutara joan etzedin. Esatekotan egon nintzen, haiek nahiago izan entzutela elkarrekin egon, baina garaiz isildu nintzen. Bileran erabakia zuten. Ondorioztatu nuen gainera, azken gaua ez zutela bakarrik pasatuko, segurtasun neurriak gorabera. Komeni zela etxe bata bestetik hurbil egotea, errazago koordinatzeko. Bestean ontzegoen galdetu nion. Beste musuzapi bat hartu zuen, krokis egin zidan, plaza eta ara ematen duten kaleskak. Hemen badugu etxe bat guztia grabatzeko. Apalitzein ahala poligrafoaz markatzen zuen. Eta uste dugu hau ere lortu dezakegula. Oierren osaga batena da. Berarekin hitz egin behar du, baina beste gauzetarako portatu da. Eta ez dugu uste oztoporik jarriko duenik. Horrela, goialdetik 2 plano genituzke. Komunikaziokoak ari dira hori lotzen. Mirenen etxea izanen da gure prentsaren egoitzagun horretan. Lotarako etxea kale honetan dago, eta bestea ere komeni da hemen egotea, edo asko jota paraleloan, kale hasieran beti ere. Olatzek kalea aipatu zuen unean bertan bururatu zitzaidan. Etzen aukera honena, eta halere aukera bakarra zen. Olatzi esan nion buelta batzuk emanen izkiola, eta asteleneko bileran mintzatuko ginela. Esan zidan ostialerako adostu zutela hurrengo hitzordua, gauza piloa baitzegoena egiteko. Eta beste leku batean izanen zela, horrela izanen baitzen aurrerantzean, bizpahiru bileran behin aldatuko ginela lekuz. Olatz joan bezain pronto ohartu nintzen, ez niola aipatu jarraitzen zidatela. Horixe jatorrizkoa, eta orain janik ondo iruditzen baldin bazaizu, zure itzulpena irakurriko dugu. Tiens, il reste une chose à régler. Peut-être que tu as une solution. Il fallait un endroit pour loger quelqu'un pendant la dernière nuit. Il y en avait déjà un, mais c'était mieux de les cacher dans 2 endroits différents pour que si l'un d'eux faisait l'objet d'une descente, tout le projet n'ait pas lamentablement foiré.
J'étais sur le point d'avancer qu'ils préféreraient peut-être être ensemble, mais je me suis tue juste à temps. Ils avaient pris la décision lors de la réunion. J'ai déduit, en outre, qu'ils ne passeraient pas leur dernière nuit seuls, malgré les mesures de sécurité. Il convenait de les placer dans des appartements près l'un de l'autre pour faciliter la coordination. Je lui ai demandé où était l'autre. Elle a pris un autre mouchoir et a dessiné un croquis, la place et les ruelles qui y débouchent. « Voici l'appartement à partir duquel on va tout filmer », m'a-t-elle dit à voix basse en marquant ses indications au stylo. « Et on pense aussi pouvoir obtenir celui-ci. Il appartient à l'oncle Doyer. Il doit lui en parler, mais il nous a aidés pour le reste. Alors on croit qu'il ne sera pas contre. Donc, on aurait 2 points de vue en hauteur. L'équipe des communications est en train d'arranger ça. C'est la maison de Mylène qui nous servira de salle de presse le jour J. Un des appartements pour les loger se trouve dans la même rue et il faudrait que l'autre soit ici ou au pire dans la rue voisine, tout près de la place. Dès qu'Olatz a mentionné la rue d'à côté, j'ai eu une idée. Ce n'est pas ce qu'il y avait de mieux, mais c'était la seule solution. J'ai assuré à Olatz que j'y réfléchirais et que nous en parlerions à la réunion du lundi. Elle m'a dit qu'ils avaient fixé le prochain rendez-vous à vendredi, puisqu'il restait un tas de choses à régler et qu'ils se réuniraient dans un autre endroit. Ce serait ainsi dorénavant, nous changerions de lieu après 2 ou 3 rencontres. Olatz est parti et je me suis rendu compte aussitôt que je ne lui avais pas révélé que j'étais suivi. Txalo, bero bat mesedez, bientzat, eta marrazkilariarentzat. Segidan, arrokarik altuena entzungo dugu. Nik irakurriko dut Arkaitzen testua eta Michelen itzulpena entzungo dugu. Zapo, uarte haulen sumendi bat izan zen bazenekien? Laba lehortua dira arrokak. Agian egun batean berriro hasiko da sumendia martxan. Santik asko zekien gauza askori buruz. Naiz eta sumendi bat martxan jartzitekeenik irudikatzea niri oso zaila suertatu. Zergatik ez zara urbanizaziora igotzen toalla baten bila? Nik hemen itxoingo dizut. Luzea eta bihurria zen urbanizaziora oinez iristeko bidea, baina obeditu egin nion. Beti obeditzen nion Santiri. Itzuli nintzenean, Reginaren etzaulkiaren ondondoan zegoela iruditu zitzaidan. Harekin hizketan akaso? Arrarba, Regina etzen edozeinekin berehala hizketan hasten den horietakoa. Beste bere kasa ibiltzea gustatzen zitzaion, zigarroekin eta liburuekin. Bere liburu favoritoa zein zen galdetu zion behin gure aitak, eta zerbait biblikoa aipatu zuen hark, Adam Bovary, hala ulertu nuenik. Ikusi ahal izan nuenez, etzaulkiaren ondoan ez, etzaulkian bertan etzanda zegoen Santi Reginaren alboan. Oso zurrun eta estu, hala iruditu zitzaidan. Zerbait gehiago hurbiltzea galarazten zidan. Mehatxu batek, marmokak airean baleude bezala. Guzti zulertzen enuen zerbait ari zenan gertatzen. Senak esaten zidan, etzegokidala begira egotea. Gehiegi berandutu oten nintzen toaiarekin. Alfer viajea egin ote nuen. Berea eskainiote zion Reginak Santiri. Ala alderantziz, Santik, kastabitxo horrek, eskatu ote zion lotxagabe bere toaia nire zain egoteaz aspertuta. Michel, hor zauzkagu eta entzungo dugu zure itzulpena mesedez. Crapaud, tu sais que cette île-là, avant, c'est un volcan, hein? Ces roches-là, c'est de la lave refroidie. Peut-être qu'un jour, le volcan va se remettre en marche. Sandy était très informé sur beaucoup de choses, même s'il m'était très difficile d'imaginer qu'un volcan puisse se mettre en marche. Pourquoi tu ne remontes pas à votre maison chercher une serviette? Moi, je vais t'attendre ici. Le chemin à pied vers le développement résidentiel était long et tortueux, mais j'y ai obéi. J'obéissais toujours à Sandy. Quand je suis revenu, il m'a semblé qu'il était juste à côté de la chaise longue de Regina. Il était peut-être en train de jaser. Étrange. Regina n'était pas de ces personnes qui se mettent à jaser comme ça avec n'importe qui. Elle aimait faire les choses à sa façon, avec ses cigarettes puis ses livres. Notre père lui avait demandé un jour quel était son livre préféré, puis elle avait répondu quelque chose de biblique. Adam Bovary. En tout cas, c'est ce que j'ai compris. En m'approchant, j'ai vu que Santi n'était pas à côté de la chaise longue, mais plutôt bien étendu dedans, à côté de Regina. Très tendu puis à l'étroit,
m'a-t-il semblé. Quelque chose m'empêchait de me rapprocher, une menace, comme une volée de méduses. Quelque chose que je ne comprenais pas complètement était en train de se passer, puis mon instinct me disait que je devrais regarder ailleurs. Est-ce que j'étais arrivé trop tard avec la serviette? Est-ce que j'avais fait cet aller-retour-là pour rien? Regina lui avait-tu offert la sienne? Ou au contraire, est-ce que Santi, ce petit bum-là, tanné de m'attendre, avait eu le front d'y demander sa serviette? Kasu honetan ere, denboraz justu samar gabiltza eta printzipioz ezertan lagun diezazuket dagokigu orain, horixe entzungo dugu jatorrizko ahotsean Uxue nahi duzunean. Albeniz andereak idazmaiaren gainean pausatu zuen maleta. Erretiratu eta lurrean laga zuen gero. Carlos, deitu zion bere maiaren aldamenekoan telefonoz ari zen gizonari. Itxaroteko keinua egin zion arkeskuaz. Sakelekoari kokotxarekin eutsiz, oharrak hartzen ari zen paper mutur batean. Albeniz andereak itxaron egin zuen. Telefonoa eskegi bezain laizter esan zion. Carlos, azalduko diozu mesedez neska honi, oker dagoela? Unairen erretratuaren ondoan bermatu zituen eskuak. Barkatu, Andrea, nortzara? Eskuak maitik apartatu eta gonari beherantz tirazion Albeniz andereak. Carlos, ez adarrillo. Gizonak hobeto begiratu zion. Enaiz konturatzen, Andrea. Beste argibideren bat eman beharko didazu. Carlos, Marta naiz, zure lankidea. Carlos izeneko gizonak, Itziar izeneko emakumeari begiratu zion. Ondoren, zutitu eta esku bat jarri zion sorbaldan Albeniz andereari. Gaizki ulerturen bat dago hemen, Andrea. Guk esan zuenean alboko emakume gazteari begiratu zion. Ez dugu Marta izeneko lankiderik. Seguru zaude bufete honetan lan egin izan duzula? Hemen lan egiten dut. Ezinezkoa da. Albeniz andereak makurtu eta esku urduriekin ireki zuen lurrean zetzan maleta. Karpeta mordoa atera zuen, ilobaren argazkiaren aldamenean zabaldu zituen. 156 10 008 1685 11 zerrendatu zituen, boz gora. Fitxetako bat pasatu zion Carlosi. Eta hau zer? Fitxari gainbegiratua eman zion Carlosek. Zer da hau? Ez duzu gogoratzen? Ez. Elkarrekin ari ginen kasu honetan. Ziur geunden irabaziko genuela. Carlosek mai gainera itzuli zuen fitxa. Albeniz Andrea, hau ez da zure lekua. Zoaz, arren. Baina, zoaz edo poliziari deitu beharko diogu. Hori jatorrizkoa, eta orain Janik mesedez zure itzulpena entzungo dugu. Madame Albeniz posa la mallette sur le bureau. Elle a repris ensuite, puis la déposa sur le plancher. Carlos, elle appela l'homme qui parlait au téléphone au bureau d'à côté. Il lui fit signe d'attendre. Le combiné entre l'épaule et le menton, il prenait des notes sur un bout de papier. Madame Albeniz attendit. Dès qu'il eut raccroché, elle lui dit « Carlos, peux-tu expliquer à cette demoiselle qu'elle se trompe, s'il te plaît ?» Elle mit les mains à côté du portrait d'Unai. « Pardon, madame, qui êtes-vous » Madame Albeniz retira les mains du bureau et rabaissa sa jupe. « Carlos, arrête de plaisanter. » L'homme la regarda plus attentivement. « Je ne plaisante pas, madame. Il faudra me donner plus d'indices. »« Carlos, c'est moi, Marta, ta collègue. » L'homme prénommé Carlos regarda la jeune femme prénommée Itziar. Puis il se leva et posa une main sur l'épaule de madame Albeniz. « Il y a un malentendu, madame. Nous, et en prononçant ce « nous » et tournant les yeux vers la jeune femme, nous n'avons pas de collègue répondant au nom de Marta. Êtes-vous certaine que vous avez travaillé dans ce cabinet? Je travaille ici maintenant. C'est impossible. Madame Albeniz se pencha d'une main nerveuse ouvrit la mallette qui se trouvait par terre. Elle en sortit plusieurs dossiers. Elle les étala à côté de la photo de son neveu. 156-10, 71-8, 1685-11. Elle énuméra les causes à voix haute. Elle remit un dossier à Carlos. « Et qu'est-ce que c'est que ça, alors ?» Carlos jeta un coup d'œil au dossier. « C'est quoi, ça? Tu ne t'en souviens pas? »« Non. On a travaillé ensemble sur cette cause. On était sûr qu'on la gagnerait. » Carlos remit le dossier sur le bureau. « Madame Albeniz, vous n'êtes pas au bon endroit. Partez, je vous prie. Mais partez, sinon nous devrons appeler la police. » Txalo, bero bat, mesedez.
askotan izan dut denboraren kudeak eta ez dela nire indargunea, baina saiatu naiz, ondo iruditzen bazaizue idazle bana hautatu dugu, eta bakoitzaren testu bana entzun, baina ez nuke bukatu nahi hau zuei, gaur onainoko bidea egin duzuenei, aukera eman gabe galderarik egiteko. Hortaz, publikoan baldin bada norbait, proiektuaz, testuez, idazlei, itzultzailei, dozein galdera egin nahi diena, oraintxe duzu aukera, saioa amaitu aurretik. Han bada galdera bat. Bai, eguerdion, nik hasi-hasieran atera den kontu bat gogora ekarri nahi nuke, eta nahiko eskandaluzkoa iruditzen zait gainera, hemen gure diktadorea 57 urte hiltzala eta ikastolak 60-70 urte martxan daudela, eta hemen instituzioak dazkagula, eta nola entzun liteke euskal eskriptore baten ahotik nik frantsesez ez baitakit. Frantsesa gure hizkuntz nazional bat dalako. Orduen, ez dut ulertzen nola hainbeste eskola nazional edo abertzalen artean nola inori ez zaio pasatu ere, burutik, euskal hiritarrak hemen orain eta etorkizunean nahi eta nahi ez, 3 hizkuntza dazkagula behin, baina 3 hizkuntza. Eta Gabriel Arestik bere poemak erderaz espainolez nahi dut esan eta euskaraz ateratzen zuenean, ez zuen ateratzen espainolek irakurtzezaten, baizik eta euskal herritar batzuek ulertu alzezaten. Itxarobordak bere liburuak euskaraz eta frantsesez ateratzen duenean, ez du ateratzen Frantzian ulertezaten. Ateratzen du euskal hiritar batzuek euskaraz ez dakitenak ulertu ahal dezatela. Eta orduan ez dut ulertzen ere, nola inori ezaio, zuek hor maitik eta zer pentsatzen duzue honetaz, hainbeste urte ja gure Nafarroan bertan, gauza eskandalosuago da, ondino, Nafar batzuek, bigarren hizkuntzaz, edo lehenengo hizkuntzaz frantsesa dute, eta beste batzuek, espainola eta, baina, bueno, orokorrean, euskal hiritarrak, eta abertzaleak gehien bat, nola ez duten kontutan hartu orain arte, euskal eskola eta publikoan, nola ez den frantsesa irakasten euskal herriko hizkuntza bezala. Eta itzulpenaz ari gara, baina hau ez da, itzulpena frantsesez ez da egiten Quebecen edo Frantzian edo ulertzeko, baizik eta euskal herriko parte baten ere ulertu ahal izateko gure itzulpena ez gara gauza gure hiritar batzuekin berba egiteko. Esate baterako, orain frantsesez ulertu ditugun edo entzun ditugun itzulpenak oso ejerzizio polita izan da. Baina, c'est vrai que le français c'est aussi une langue du Pays Basque, mais ez dugu ongi ulertu. Gure frantsesa oso pobrea dalako. Oso pobrea edo inexistentea dalako. Ze pentsatzen duzu hortaz? Nik iruditzen zait gogoeta handi xamarra, baina poste naiz mailinguru honek hori eragin baldin badizu besteak beste ekarpen handia izan daitekelako. Nik neuk esango nizuke Gabriel Arestiren poemak aipatu dituzu, baina bere mezua ere ala zen, bai, bere euskal herritar izaera ulertzen zuela eleanistasun baten baitan. Bakoitzak bere baliabide, bere gaitasun, proiektu politiko eta alakoa kontuan hartuta ikusiko du zer egin dezakeen. Mugaz hitz egitekoen naiz ni agian egokiena mai honetan, izana naiz iparraldean ere lanean, eta nik ez dut arazorik, kasu horretan frantsesez ere mintzatzen naizelako, baina esango nuke zehazki kasu honetan, eta horregatik nabarmendu nahi izan dut nik solasaldian, ez da bakarrik frantseserako jauzia. Micheli galdetu diot ala zen, ez da etzen Euskal Herriaren barruan egin zitekeen ariketa bat, ez testuen kebekeratzeko, ez frantseseratu baizik eta arañoko bidea egiteko aleginaz eta gogoetaz
behintzat jardun nahi izan dugu ere. Ez dakit maikide edo laguntzaretenek zerbait ditu Agian bai frantsesai irakatsi beharko litzateke Ego Euskal Herrian, zeren nire ustez oso arriskutsua da edo zer gizarte batentzat bi hizkuntza bakarrik izatea. Zeren beti dago hizkuntza indartsu bat eta hizkuntza txikiagoari kentzen dio bere lekua. Orduan, Quebecen arazo bera dugu, eta ikusten dutena Quebecen da azken urteetan hirugarren hizkuntza bat sartu zaigu, gizartean da espainola. Eta espainolak egiten duna da inglesari lekua kendu. Orduan, frantsesa indartsuago ateratzen da hortik. Eta hemen gauzak bera ikusten dut inglesarekin. Gure etxaia inglesa da, eta zuen etxaia, esango demagun, gazilena izan daiteke, zen hizkuntza handi horiek entzen diote hizkuntza txiari bere lekua. Baina hemen inglesa beste gauza bat da, eta inglesa horrekatzen du agian paisaje linguistikoa hemen. Orduan, agian frantsesarekin, edo inglesarekin, edo hirugarren, laugarren hizkuntza bat, ekin hemen euskera indartsuago izan daiteke. Agian, ez dakit. Daude, harimutur hau nitzez, aipatu dituzun kontutan, alde batetik dago hezkuntza sistema eta hezkuntza politikak, eta zalantzari gabe nik ere uste dute irakatsi beharko litzatekela frantsesa Ego Euskal Herrian, eta daude itzulpen politikak, ez? Eta hori beste bat da, zergatik itxaro bordak idatzi behar duen frantsesez, idatzi beharrote du frantsesez, sistematikoki itzuli beharrote du berak euskaraz egitaken duena frantsesera, horre sartzen dira ja beste harimutur batzuk, nori mintzatzen zaion, zergatik egiten duen ariketa hori berak eta ezagun itzulpen politika potenteago bat. Edo, bueno, asko ez da baiatzen alda, gai horren inguruan esan bezala Xabik orain ez dakit demorarik dugun. Ez esango nuke, baina amaitutakoan uste dut trago batekin ere egin daitekela, aukera izan ezkero, edo beste aukeraren batean. Beste norbaitek galderarik badu han mikrofono hartuta, bai? Bai, nire galdera laburra da, batetik nola ikusten duzue, hau da... Urbildu mikroa mesedez gehiago. Ia orain? Bai. Bai, nire galdera laburra da. Ia nola ikusten duzue pertsona bakar batean biltzea idazle eta itzultzaileen figura. Hau da, autoitzulketa eta nire errespetu handiena itzultzaile guzti. Hori aurretik izan da. Hori da. Uste dut, erantzuteko aukera eukiko nuke, baina doktore Andere bat dugu gai horretan tesia egin duena, eta Garazi zuri utziko dizut erantzuten, eta nahi baldin baduzu ere iragarkia egin gero daukazun saiorako, uste dut aukera ederra eman dizula. Aurreko galdea, baina zailagoa egin dintzaila, zuk jarri diguzun ipuinak laburtzeko saioa, baina zailagoa egiten zaila hau zeren. 4 urte tapikoko tesi bat holan bitzetan labur biltzea, zaila egiten zaitzeren galdetzen duzuna da iritzia, ez? Gure iritzia... Autoitzulpenari buruz. Bai, ez dakit. Arratsaldean izanen dugu saio bat hain zuzen horren inguruan, Unai Elorriaga bilbotarrak, Yolanda Castaño galiziarrak eta Joan Belo asturiarrak parte hartuko dute, eta hain zuzen autoitzulpenaren gaia landuko dugu bosterritan xe, eta bai, Nikolan nahiago nuke alako ikerketa, ze badauzkan matiza unitz gaiak, eta alako ikerketa baten ondoren, holan nire iritzia ez eman. Erantzun eberik ezin diozu eman. Gutun zuriak propio antolatu dizu gaur arratsaldean ekitaldi bat galdera horri erantzuteko. Gorde jozu lekua mesedez, sarrera lortu zazu eta gero kronika eskatuko ditugu. Eta bestela tesia ere sarean dago. Eta tesia hori da. 2 minutuko laburpenik ez hori bai. Bale? Hori bai, denbora jadanik agortu dugu. Eskerrik asko gaur goizean etortzegatik, eta mesedez azken txaloza parrada bat eskatuko dizuet. Garazi Arrula, Usue Alberdi, Janik Bedak,
Michel Lucero eskerrik asko, Azkuna Zentroa, Etxepare Euskal Institutua eta Izieri segi urte luzez proiektu honetan lanean. Eskerrik asko zuei.